Zintzalera uste dezuzuk? Tere entzun. Entzun? Nik ez dakazu izar entzunik. Itxon, ze konta dutzu Andra horrek. Zein, Andrek? Loreak izten dauzenak. Beinat eta bien artekoa. Badakizu. Aineri guzurre da. Beragaz berbetan egonaz eta esaten dagoenak ez dago zentzunik. Niri kontatuko balio dit. Baina sorotute dau. Zuen gainetan dabil. Lankidea baino ziren, noize baino ez. Bueno, zukala badiozu zerratik ematen dizu enbesteko garrantzia. Berra. Bega Sicilia. Zaula egiten zait. Uxe, bera da. Martxa. Garazi. Nola tantzu hemen? Iker zaintzera torren ez ospitalera. Baina zinetik ateratzen ari zinetara uste nun. Ez. Eta ze maus dago, Mikel? Ondo ez. Sekula ben hauzo aguantatu. Zertara da torrori orain. Irurte horten etzera saldurein. Eta orain zer sinistu berretan esate altzatoz. Beste pertsona bat asmatzen zabizie. Beñat esan nolangoa. Berak ezegoen ez sentitzen neska horrenganako, nik ondo ezagutzen nagoen. Bueno, zuk sinistu nahi desuna. Gu berdin egingo dugu. Ze moz dobi? Nor, Beñat? Beñat hilein zan, istripu batean. Abai. Gaxua. Zein da Beñat, ama? Zein da Beñat? Ez galtu tontakerierik. Zure semia? Bueno. Begira nik hemen zer dudan. Kutsuko dese zer ondo sartuko zaigun. Ekarri duguna. Etzenuen ekarri beharrik, Zuretzat. Eskarrik asko. Ara bestea, etzo jo bardoa gustatzen. Hori. Ixo. Iruita lauko Bega Sicilia? Kontxo! Eskarrik asko, ama. Tira, eta horrela begiratu. Badak itxoratzen zaudela eta. ¿Contarle el qué? Lo de mi concierto, amona. Es verdad, hija. ¿Qué tal vas con el piano? El violín, amona. Mira, ¿quieres escucharme? Sí. Esta soy yo. Mira, que venir con una historia de esas en estos momentos. Pero fijaos, ¿es que no lo veis? Pues que os da igual lo que le hayan hecho. ¿Pero hacer el qué? Pues cortarle los pies, Irene. Siempre tenéis que ser vosotras las protagonistas de todo, ¿no? Muy bonito, hija, muy bonito.